Argiaren podcastak. Ongi etorri egunarria saioko atalberri honetara, gaurkoan xaguxarra dakarkigu. Tira, zuzenak izan da xaguxarrak, Euskal Herrian 27 espezie badaude eta natur kontserbatzeari eta indikatzaile izaerari begira duten garrantzia ikusita, Europa mailan babestuta dauden animaliak dira. Eta hala ere, Euskal Herri mailan naturtzaindia da horien gaineko ikerketak egiten dituen erakunde bakarrenetakoa eta borondatez egindako lana da. Aipatzekoa da baita ere animalia basatiak direla eta gizakiarentzako onuragarriak. Onuragarriak bai, baina haze sorpresa, gizakiagandik mehatxatuta dauden animaliak ere badirela. Aparteko animaliak dira, ez ezagunak, ultra boteredunak eta gaurko saioa hankaz gora jarriko digute, hementxe, egunarria saioan. Egunarria, lurrari entzuten dion saioa. Naiara Korkuera Landaluze, ongi etorri eta eskerrik asko gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei beitziarra. Etorri zara gainera bi liburuxka eskuartean hartuta Euskal Herriko saguzarren gida batetik eta bestetik Gipuzkoako kiropteroen atlasa gida eta, lehen ere aipatu dugu xaguxarre hitz egingo dugula, baina gida bat, atlas bat ekarri behar izateko, pentsa daiteke oso animalia ugaria dela, naiz eta guk saguzarra esan, asko daudela, mota asko daudela. Bai, gure lurraldian aniztasun handia dau, bai mundu mailan bai, kontutan hartzeko, mundu mailan 1400 espezie inguru daz, eta gure artean Euskal Herri guztia kontutan hartu, eta Nafarroa, Pirineuak, Iparraldia eta Autonomia Erkidegoa 27 espezie. Hori aniztasun handia da. Naiz eta gero biomasa kopuruan gutxi pixatu edo gutxi okupatu, ezta? Alde kopuru asko dauz eta espezie kopuruetan be asko dau. Bai, hori da, ze datu batzuei begira ikusten zen ugaztunen 20% baino gehiago direla saguzarrak, hori ikaragarri izan da. Bai. Eta hor aipatu duzu masa gorputzari dagokionez eta oso masa gutxi dutela, baina orduan hor kantitateak eta aldatuko dira. Hori da, kontutan euki, espezie aldetik kopuru handia dau, ez? Lehorrian bizidien ugaztun basatien artean, espezien 100% die. Baina gero alde kopurua kontutan hartzen badugu, zenbat xaguxar da zen, die ugaztun guztien 166. Berez, ale asko dau, gertatzen dena da, gutxi okupatzen dauena. Biomasa berez oso txikia da. Beste modu baten esan da, adibidez, xaguxarrak daz, xaguak, edo arratoia baino, 2 aldiz kopuru gehiago, baina horren erdia pixatzen daue. Bai. Eta gainera, animalien 176, 3-2 xaguxarrak direla pentsa dezakegu. Hori da, bai. Eta halako kantitate pila, zer egoten da, leku batzuetan kontzentratuta, Euskal Herrian kokatuko gara, Euskal Herrian zehar barreia duta dauzkagu, espezie bakoitzak baditu bere gustoko eremuak, txokoak, zonak. Bai. Badaz espezie batzuk lurralde guztian sakabanatzen dienak eta oso ohituta zena gizakien inguruan bizitzera edo eremu naturaletan bizitzera, ondo hitzen die gaur egun dakugun panoramara, eta orduan lurralde guztian aurkitzen die. Pipistrelo txikiak adibidez, gure herrietan hor farola inguruetan eta biltzen dien xaguxar txiki batzuk, arruntenak, 5 gramoko animali txiki bat, ugaztun txiki bat. Horrek adibidez, lurralde osoan nahiko modu berdintxuan sakabanitzen die, beste batzuk aldiz, oso toki konkretuetan, adibidez mendi altuetan, edo, baso handixak dazen, baso helduak edo dazen tokietan. Ordan hor dau banaketa desberdina, batzuk lurralde desente hartzen dago eta beste batzuk oso toki gutxitan ikusten die. Claro, aniztasun handia eukita, bakoitza dauko bere bizimodua, bere ohitura, bere eizatzeko era, bera elikatzeko modua, batzuk elikatzen die oso altuera handixetan, beste batzuk zelaietan, beste batzuk zelaietako
Zeran da, eskaien inguruetan, ertzetan, beste batzuk kaleetan, edo adibidez urmasan gainetik. Erreka edo laku edo urtegien uraren masaren justo gainetik, ertzetik. Orduen, bakoitzak bere tokisa topatzen, hortxe. Hori gertatzen da ez, udan jartzen balin bazara erreka batean ura dagoenaren begirada nahiko parean jarrizkero, ikusten da zenbat eltxo izaten den iluntzetan batez ere, beraz, enarez gain, xaguxarrak ere ikusiko ditugu. Badau xaguxar bat, dau bentoni xaguxarra ditzen dena, dau espezializatu da justo eltxo horri jaten. Orokorrean beste xaguxar asko be erreka onduan ikusten die, nahi dozue ziur xaguxarre topatzia, joan erreka bazter batera, ze horre eltxopia dauden, horre momentu baten 5-6 espezie pasau leike. Baina justo bat, miotiz dau bentoni ditzen da, eta hori uraren ertzetik, gainetik joaten da eizatzen, sentimetro gutxitara dauzen eltsuak. Baize, eltxo pila jan beharko dituzte, bizi iraun izateko hortan espezializatuta balin badago, batez ere? Bai, kalkulatzen da animali bakoitzak bere pixuaren 90% jaten dauela gau bakoitzean. Claro, baldin bada hori 5 gramotako animali txiki, xaguxar txiki bat, 2 gramo edo lan jaten ditu eltxoenak, ez? Eta, claro, eltxo txiki pila jaten ditu, ez dakit, milaka eltxo. Beste batek jaten baditu zitzak, ez dakit, igual 10 zitzekin nahikoa dauko, ez? Baina azkenean zitzak gaueko tximeleta handi horrek, pila bat pixu daukie, eta, baina, plaga kontrolatzeko, edo, azkenean intsektu, beraien harraparien populazioa kontrolatzeko, funtzio superimportantia dauki ekosistemetan. Hemen, gure inguruan, 27 bat espezie omen daude. Ze ezaugarretako espezia dira, ze, xaguxarren inguruan hainbat mito, ez da mito dauden hau ere, baina badago, odoletik elikatzen ote diren, edo orain intsektu ezari gara, baina hor, ze berdintasun izan dezakete 27 espezie horiek, edo nolako xaguxarra ditugu gure inguruan? Mitua ez da, odolaz elikatzen dien xaguxar batzuk bizi die munduan. 3 espezie baino ez die, 1000 eta pikutik, baina norbait iruditu jakon hori historiak itxeko interesantia zala, edo inspiratu zan sekulako literatura ekarri du, horratzetik. Eta orduan bai dau, Ego Ameriketako janetan eta bizidien vampiroak ditzen dien 3 xaguxar espezie. Odolaz elikatzen dienak. Baina hemen, Europako xaguxar guztiak intsektu jalea die. Edo ornodun txikia be izatu leizke, arraintxoren bat, edo txori txikiren bat. Hemen Euskal Herrixan bai daukogu noktulo handia, dala xaguxar handi bat daukoguna, handiena, zehan da, 40 zentimetroko ego luzera edo, eta 40 gramo edo pixka gehiago. Hori ja ez da txikia, baizik eta handia. Eta horre bai, adibidez, txori txikiak eta izatu leizke. Justo, azkenak, txoriak gordetzen azten dienean, bere irtetzen da pixka lehena, eta txoriren bat edo beste jaten daunoz benka. Baina orokorrian danak intsektu jalea die. Intsektuak edo armak, edo egan, hortik dauzen ornodun txikiak jaten dituzte. Eta esan duzu, gauza komunak hori dauki. Bai, hori izango zen agian, ez dakit, pentsatzen duen agian odola zelikatzen den igualin badago, edo... Ez. Gero badaz munduan, adibidez nektarra zelikatzen dienak, edo fruitua jaten dituztenak, baina hemen ditugun guztiak intsektu jalea die, orokorrien bai. Ongi dago, horren jakitun izatea behintzat. Gipuzkoako kiropteroen atlasari begiratuko dio, ze okerrezpan dago, 80. hamarkadatik ona berritu gabe zegoen, badira urte batzuk. Zeiden informazio pilaketa handia izan delako, informazioa biltzeko modua ere asko aldatuko zen hamarkada horietan, teknologia ere bai, ibili lan horretan. Bai, lehengoko lana holan atlas formatuan 2004an egin zauen Jose Arrai Hartzak unibertsitatetik, bere tesian jaso zauen gure inguruan dazen xaguxarren
da, inventario bat edo, baina modu atlas formatuan, ez? Atlasa da, bazkena lurraldia zatitzen dozu 10 kilometroko kuadrotxuetan, eta esaten dozu hemen badau, hemen ez dau, hemen badau, hemen ez dau. Ez da ugaritasuna ezer kalkulatzen. Baina bai, gordeleku garrantzitsuak, eta bar. Karo, garai horretatik ona, ez da jarraitu hori eguneratzen, ez ezer, hori da oso ahaztuta egon die xaguxarrak. Ez da beste txorien kasuan adibidez, bai jende pila bat dedikatzen da hortara, baina xaguxarren ingurura bai egin die ikerketa konkretuak, baina atlas moduan ez da eguneratu informazio hori. Eta ikusita, ze anistasun dauen, zelako bizimodu mota desberdinak dauzen, zenbat espezie dauzen, eta ze gutxi dakigun hauei buruz, iruditu jakun importantia zala hau eguneratzia. Gainera, xaguxar espezie guztiak, babestuta daz, bai Europako legen gatik, bai estatuko legen gatik, eta bai autonomia erkiduan bai mehatxatutako espezien katalogo bat dau, orduan hortik pixkatxo bat tiraka, bete beharra badaukogu, araudi guzti hori kumplitzen, eta administrazioak ez badau egiten, bintzat, herritarren artean antolatuta, honei datu guztiak bildu, jaso, eta jakitzia gure inguruan zer daukogun, hauek besteko lehenengo irtera puntua da bintzat. Eguneratze horretan aurkitu duzu zerbait adierazgarri egin zaizuena, edo harrigarria, edo izan daiteke teknologiaren bidez zerbait berria aurkitu duzuelako, ez orain arteko joera Berlinetan sumatu duzu xaguxarra? Claro, 27, hemen Gipuzkoan 25 espezie, baina 25 espezie horreitan kasuistika desberdina daz. Baina bai adibidez azpimarratuko nuke bat, dala miotis bliti, espezie bat orain arte Gipuzkoan jaso bari zauena. Bai 2004ko ikerketa horretan, bai jaso zauela Joxerrak xaguxar horren gorpuzkin batzuk, baina inoiz ikusi barik zauen hori bizirik jaso barik zauen. Orduan da lehenengoko zita adibidez, bai, Gipuzkoan kokatu geike xaguxar hori dauela, ez? Non dago? Agian da ez jakite hori egia da. Kobasulo importante baten, eta Aizkorri mendilerruan. Adibidez hori, lehenengoko aldiz, espezie hori zitatu dala Gipuzkoan. Arratoi belarri handia bebai plekotuz bat, hori konturatu gara bere banaketa lehen asko zabalagoa zala eta oin asko murriztu dala. Eta kasu hori be oso deigarria da, edo uste dugu dauela lotuta, justo bere gordelekuak eta koinzitzen daue Elisa zaharrekin, edo baserri oso zaharrekin, eta bar. Eta toki horreitan indie tratamendu batzuk egurra mantentzeko eta oso toksikoak dienak, eta gertu die pila bat individuo hilda, zuzenian. Eta orain konturatzen gara, oso toki gutxitan agertzen dela xaguxar hori. Horren kasu horretan, lehen mapa nahiko modu berdintxuan banatzen zen lurraldean, eta hain justo, askoz gutxi hau. Beste espezie batzukin gertatu jakuna da, lehen, uste gauena baino, ugaria bat dienak, edo ugaria bat baino, kopuru aldetik, uste genuena baino, toki gehiagotan aurkitzu dugula. Eta hori seguramente izan leike, gehiago ikertu dalako, eta oin dauzen medioak berrezau detektatzia egiten dozkulako. Oin dazen detektoriak, automatikoak izten dozu hor grabatzen, lehen bebai, baina, ordenagaiura soiaz, gero hori dana ateratzen dozu datu guztiak, asko erreztu da hor lan egiteko modua. Eta gero liburuetan, bibliografietan, eta animaliak identifikatzeko orduan, dauzen informazioa eta asko hobetu da. Orduan oin, esfortzu berdinakin, datu gehiago jasotzen dozu. Eta orduan, gero ikusten da, mapan, toki gehiagotan dauela. Ez dakiguna da, ez dakigu oso ondo esaten, espezie hori ugaritu eindan, edo ointxe esfortzu gehiago, lan berri honen ondorioz, informazio gehiago daukogula. Bada, animalia misteriotxun xamarra edo, erakarmen indar
handia dauka, ze kuriositate handia sortzen du, gero gainera agian informazio asko ez jakiteak ere sortzen du ez jakinen ganalako liura moduko bat, baina ze bizi fase izan ditzake, batzuk urte gutxi bizi dira, beste batzuk luzeago, eta hor, beraien bizi faseak zein dira? Bueno, zuk esan duzun bezala, espeziaren arabera asko aldatzen da. Adibidez, badaz espezie batzuk 30 urte egitera iritsi daitezkenak. Beste batzuk oso bizitza motza daukie, da igual 5 urtetan ja zaharrak dieta, eta hor bukatzen da bere bizitza. Baina orokorrian, euro jaiotzen die udaberrixan, udaldetik, maiatza inguruan edo, jaio, eta klar, ugaztuna dienez, edoskitze fase bat da, hilabete batekoa edo, aman besuetan egoten dienak, ama irtetzen da, hori dana, kumatzeko koloniak sortzen dituzte, 100, 200, suerte askokin, berez kolonia handixak egon beharko lirake, ez? Beste gauza da gure inguruan, igual ez daukiela bake asko eta kolonia txikia badie. Ze baldintza sortzen dizkiegun ere kolonia horiek eratzeko. Bai, baina, lasai asko, 100 M elkartzen die, jaiotza gertatzen die, xagusarkume hori amakin bizi da, aman soinian helduta egoten da lehenengo hilabete bat edo bi, ama irtetzen da eizatzera ura edatera eta umea soinean daukola. Gero ja handitzen da kumea eta ja berakin eta bere lagun guztiekin, bere beste ama guztiekin irtetzen die eizatzera. Hori uda guztia, azkenean handitzen, eta ama hori bebai, bizi berritzen, ez da? Desgazte guzti horrena. Eta, gero neguan, losorrora sartzen die. Orduan, garai honetan udazkena, behar die pila bat elikatzen, losorrora sartzeko ja reserva batzukin. Baina baita be, gertatzen da estalketa, urrengo urteko kume hori enkargatu behar dago orduan. Udazkenian, urria inguruan, iraia urrian, gertatzen die, elkartu itzen diela, toki berezi batzuetan, ditze jakona fenomeno berezi bada, da swarming fenomenua, eta da, elkartzen diela eremu konkretu batzuetan, gehienetan izaten die kobazulo bateko ate, hau handi badakon kobazulo bat, eta horre elkartzen die individuo pila bat espezie askotakuak. Eta hori bakoitza bere bikotia bilatzen da, bere espeziekoa, hori bai. Espezie askotarikoak elkartzen dira, ez? Bai, baina bakoitza dauko bere helburua, dala bere espezieko batekin elkartzia. Bere espeziaren biziraupena sostengatzea, ez da parranda bat egitea bakarrik. Parranda barruan sartzen da hori. Orduan, arratami elkartzen die, estalketa gertatzen da, baina ernalketa edo embrioia ez da garatuko losorrua eta gero. Losorrorako negu guztia pasauko dabe losorruan, eguraldiaren arabera, baina normalian hasten da abenduan eta otsaio martxora arte. Oso negu motza egiten badau, eurok be losorro motzaua eukiko daue, eta gerotan motzaua ustot eukitzen da bizela. Losorrotik irten da gero, jauda berria, berriro reservak bete, zekera, zue pentsa losorruan, 2 hilabete ezer janbarik onbidela, alik eta geldien. Pasatzen die, hori, beraien bihotz taupadak asko murrizten daue, orduan alik eta energia gutxien gastatzeko, eta gehien irauteko. Eta gero, uda berrian berriro esnatu, eta aurre jaio, eta hori. Beraz, pentsa daiteke, negu garaia dela berarientzako, gure begietatik begira duta beti ere, zaurgarriena edo kalte berenak diren garaia. Bai. Bi garaidaz. Hibernazio garaia, oso kaltegarri xaurondako, edo zein altera zino bere babeslekuan, egin leikena da xagusar hori molestau, eta azkenean gastatzen dabil energia bat, gero beharko dauena negu guztia pasatzeko, eta igual ez dotza irango energia horrek, hilabete guzti horreitarako. Hori alde batetik hibernazioan, eta gero jaiotza, esan da, kumatze aldi horretan, bebai, dala maiatza, ekaina, inguru hori be oso zaurgarrixa da. Orduan, ezagutzen badugu toki bat, non xagusarrak egoten dien, justu udaberrian, segurazki izango da kumatze kolonia bat. Eta momentu horretan, euki kontutan badazela, ama pila bat, umeak eukitzen eta edoskitzen, edo ume oso txikiekin, laktantzia fase horretan, hori be oso zaurgarrixa da hori, sasoi hori. Leize zuloak eta kabazuloak eta aipatu ditugu,
Bertan bizi dira edo badauzkate bizileku gehiago ere? Agian lehen aipatu dugun bezala ez direla xagu-xar guztiak odola zerlikatzen, egite hori ere ala den, mito bat ote den xagu-xar guztiak kobazuloetan bizi direla edo badauzkaten habitat gehiago? Kobazuloetan bai, 27 espezietik, ez dakit, 10 bat edo, 10 baino gutxiago igual kobazulo saleak die, trogloditak esate jakie, baina hor lo bakarri egiten daue, ez die hor bizi denbora guztian. Kobazulo desberdinak aldabi eukibe bai, ez da beti toki berdinera joaten, eta urte guztian ziar, eukileike neguko kobazulua, kumatzeko kobazuloa, eta gero tartean beste gordeleku batzu be bai. Baina baita be badaz, zuaiztiarrak dienak edo basoetan, zuaitzetan gordetzen dienak, zuaitzetako zuloak, pitzadurak, azalan azpian gordetzia, horre die zuaiztiarrak esate jaki, eta horre beti basoan inguruan, eta basoa zamaleta sarraua, heldu gaua, habitat gehiago edo gordeleku gehiago. Eta gero badaz beste batzu diena fisurikolak, dela hori arrakaletan, pitzaduretan eta gordetzen dienak. Izanleke pitzadura bat etxe batena, dakola arrisko etxe bat eta harrian artean dauzen zuloetan gordetzen dienak, edo egurrezko bigak daukona baserri bat edo leio bat, baina egurrezko zirrikituetan, azkenean, 2 zentimetroko zirrikitu batetik sartzen die, eta hor daz. Edo, zubi bateko, edo junta, dilatazio juntetan, eta zubiek eta ukitzen da bien, eta horbe bai, olakuetan gorde delizke, balio jakie berdin naturala dienak, edo dienak gizakia sortutakuak. Adibidez, kobazuloetakuak, izanleke kobazulo bat, edo beba izanleke ganbara bat, edo izanleke, elizasar bat, edo baserri bat. Eta fisurikoletan berdina izaleke harrien artean, arkaiztietan, hartxingadietan, harrien azpian ere bai. Eta horren utxunia baldin badau, etxeetako fatxadetan eta holan bai. A priori ez diotela gizakiari alako beldurrik behintzat, bere inguruen ere bizi daiteke, ez? Bai, azkenean eurok, janaria baldin baukie, eta babeslekuak, diela babesleku lasaiak, hori da igual falta jakien agure artean, babesleku lasaiak, beste guztia baldin badaukie, ondo, bai. Ero, jakin badakit ekolokalizazio esan bai badakit, baina esaten koste egingo zait, ekolokalizazio bidez mugitzen direla, hor gizakiaren inguruan dabiltzanetan eta interferentzia deixente izango dituzte, edo nola funtzionatzen du horrek badu eraginik beraien lokalizazioan, edo ez? Berez, eurok erabiltzen dabe ultrasoinu rangu bat, ez dana entzungarri guretzat, guk beste frekuentzia baten mugitzen gara, eurok oso energia altuko soinuak botatzen dituzte, ultrasoinuak ditzen dienak, eta orduan berez gurekin ez daue interferitzen, euron hortxe ranguan bizidi eta hortzen ez. Bai egia da, zaratan diko gauzak, ez dakit kontzertu batek, edo zaratan dixak, azkenean horre bai diela uinak ez, eta vibrazioak die, eta horrek bai eragingo dutzie. Baina, bestela eurok... Eolikoetan ere ikusi da, ez? Horrek eragiten diela asko, edo, sortzen diren naiz eta guk entzunez, uin mordoa sortzen dugula, eta horrek eragin handia izaten duela xagu-xar espezie batzuetan. Bai. Ez, aizerrotak gertatzen dana da, badazela espezie batzuk, oso altue izaten dutenak, eta edo migratzaia diena bai, alde batetik bestera gurutzatzen dutenak, mendikatiak, orduan aizerrotetatik pasatzen badie, pentsa hogeike kalte egingo dotziela, ez? Azpa horrek abiadura baten. Baina ez da inbeste jo edo talka egiten dabeela eurokin, baizik eta azpa horrek bueltaka sortzen dauen presio aldaketa eta horre zurrunbilo guzti horretan, beraien gorputzak ez dauela aguantatzen presio aldaketa hori eta zuzenean estanda itzen dabeela euren gorputzak. Azken urtetan asko aldarrikatu izan da xagu-xarra natura adierazle gisa eta natur kontserbaziorako insignia bezala edo. Zergatik
da garrantzitsua, edo kontserbazioari begira, zergatik da garrantzitsua xaguxarra? A ber, gure ekosistemen parte dalako hasiera baten, eta naiz eta, guretzat onuragarria da eta mesedegarria da, gure inguruan egotia intsektuen populazioa kontrolatzen duzkuelako, orduan, hortuan edo gure zagarronduetan edo baldin badau eltxoren bat kaltegarria, gure onerako interesgarria da horrek ukitzia, gure plagak eta kontrolatzera heldu leikelako, baina eske horretaz aparte ekosisteman parte die, eta zergatik ez ditugu zainduko, ez? Hori alde batetik. Zer gehiago? Ze papel, ez? Xaguxarra zaintzen baditugu zaintzen ibiliko gara beste inguruko espezie asko ere bai. Espezie paraguaz edo esaten da. Hau zainduta beste asko bai zaintzen ditugu. Azkenian guk mantentzen baditugu gure habitatak egoera optimo baten, zaila dala, baina behintzat konservazio egoera on baten, xaguxarrentzat baldin bada edo guretzat edo beste espezie askorentzat balioko dau. Eta indikadore bezala, denok ez dute balio. Adibidez, esaten dutena, hemen industrialde honetan bizidan xaguxar batek, igual ez da indikatzailea, bera toki guztietara moldatzen da, ez? Orduan, baina segun ze espezie dauen, bai indikadore izan leke. Adibidez, baldin badago baso xaguxarra, eta baso xaguxarra bakarri baldin badago baso helduak da zen tokietan, esan nahi dau, eta hori aurkitzen badago gure etxe inguruan, esan nahi dau, inguruan basoa itzarra da zela, edo basoa osasuntxu dauela. Azkenean, erekin bateko arrakaldazar batean, eta farola azpiko eltxe zelikatzen dena, ez dela ezertan esan nahi, inguru horretan, guk desiro hori bizi dadin bai, baina beste espezie batzuk ere hor bizirateko gaitasuna izango luketenik, ez? Gutxi gora bera. Claro, adierazle izango zen berez, espezie konkretu batzuk. Danak ez, asko daz moldatzen dienak toki askotara. Bai, egita saltzen az. Bai, oso garbi. Xaguxarren inguruan, lehen ere esan dugu ez dela oso ezaguna, edo, hortan ez gabiltzen ontzako badela ez ezaguna zegun animalia bat, askorik ez dakiguna, eta lakoetan mito asko sortzen direla, ni batzuk ateratzen joan naiz, hanka sartzeko beste barradarik ez dut izan, baina zuek ibiltzen zarete xaguxarren inguruan divulgazio lanak egiten, irteeraketa egiten dituzue, eta horietan ze uste agertzen dira xaguxarren bueltan, edo ze mito daude xaguxarren bueltan, zer da jendeak gehien jakin nahi izaten duena? Jendeak bai askoke nazka, baina edozein animaliri, nik ikusten dutena edozein animaliri nazka, bildurra, hori danei. Baina, xaguxarrak egia da gehiago, kezi Dracula edo vampiroak, eta egia da, odola zurrupatzen duten animali batzuk existitzen diela, baina, pelikuletatik eta asko pelikuletan eta oinarrituta. Vampiruak eta horre danak. Gero batzu esaten daue, ian trabauta geratzen diela eta holan. Oso zaila da. Daukaten hori ultrasoinu bidizko sonar sistema sofistikatu horrekin, zaila da xaguxar batek zure kontra jaustia. Normalia saiestu egingo zaitu. Bai, hori da. Pasau itzen dia horretik eta jazta. Eta, gaixotasunen abegia da hor dauela. Gaixotasuna transmititzen dutela. Baina gaixotasuna transmititzeko lehengo xaguxar hori gaixorik egon bida, edo virus bat eukibia dao, eta gero bigarren azuk hartu behar dozu xaguxarra, eta gero xaguxarra horrek koskain behar dotzu, eta gero transmitituko zen gaixotasun hori. Eta horren ondoren dator pandemia mundial bat, baina... Ez da horregatik. Baina hori edozein animali basatikin gertatu lehiken gauza bada. Ez da xaguxarrik bereziki daukatenak pila bat virus. Osea, edozein azeri edo askonarrak kontaktu eukitzen badozu eta zauriren bat egiten badotzu, egia da, pasau leizkela gauza batzuk. Baina oso zaila da xaguxar batek zuri zauri bat egitea. Ez badozu hartzen eta justo xaguxar hori zurik koske egiten. Baina hori oso gutxita, ez da gertatzen. Bada, Europa mailan gainberan omen daude xaguxarrak, oroar esan da, zergatik dau? Faktore asko daz, baina, batekin aztiarren eta hemen Gipuzkoan gauzen ez, basoen egoera aipatu behar da.
Komplexutasun falta handia da, gure basoak, baso naturalak ditugunak oso ustiak eta handia euki daue espezie aldetik eta komplexutasun aldetik gabezi asko daukie, egurria falta da, zuaitz heldua falta die, gordelekoa falta die, eta azkenean zuaiztiarrak dien xaguxar espezie asko daz, eta orduan habitat hori ondatuta dau. Hori ez, hori baso masa naturalak, basa naturaletan beste guztiak koniferoen landaketa intensiboak die eta eremu horreitan ezin dugu esan habitat egoki bat danik. Hori alde batetik, beste alde batetik badaz fitosaniotea, produkto kimikoak edo plagizidak eta erabiltzia intsektuak eta akabatzeko. Nekazaritzan, igual esain beste Gipuzkoan, baina Arabaldian, Nafarroan, horrek asko eragiten da, intsektuen kopuruan. Eta horrek eragiten da azkenean, ekosistema guztian, ez? Tximeletak askoz gutxi hau da, intsektuak bebai, orduan beraien janaria danez, horrek bera egiten dutzie. Beste kausa bat, eta hemen gure lurraldian bebai nahiko, ez dakit modan egon sana edo dauena, dala joatia kobasuloetara ondo pasatzera. Baina gehiago, igual turismo erabilera, erabilera masibo bategera, ez? Eta, ondo dau natura ezagutzia eta kobasuletara joatia, baina segun eta zeko basulo, bestu inbidie. Izaten badako basulo bat, dana prioritarioa, asko erabiltzen dutenak, espezie jakin batzuk, espezie batzuk, dauzenak galtzeko arriskuan, oso egoera zaurgarrisa daukienak eta abar, horrek bestuin beharko zien, eta ez gen nitxuzke horrela, gauza ludikoetarako erabili behar, ez? Eta gero, esan dugu parke eolikoak, bebai nahiko mehatxu handiak, proiektu pila bat atzera bota die, baina, hortzen, hilkortasuna handia daukie parke eolikoek, urte baten aizerrota bakar batek, amarnaka ale akabatu alditxo, esak imaginau parke oso batek ez, urte baten inleiken zarrazkixak. Eta gero esan duguna, eraikinen zahar berritzea, segun eta ze tratamendu egiten dan egurrai eta ikusi dugulen plekotuzari indotzan kaltia, asko murriztu dala bere banaketa. Gero gainera, buelta ematea, galera horiei buelta ematea asko kostatzen zaion espezie bat da, umeak lehen esan diazu bat eukitzen dutela urtero, eta orduan beraien berreskurapen hori oso motela da neurri batean esan da, orduan alako zerbait gertatuzkero eta amarnaka hilezkero, pentsatu beharko genuke, horri buelta emateko, populazio horri buelta emateko, urte dexente beharko dituztela beraiek ere, ez? Hori da, bai. Daukie bizitza batzuk oso komplexuak, ez? Adibidez, elikatu daitezke toki batzuetan, baina gero beste toki batzuetan, hibernatzeko tokia ez dauko zetan izan udako babeslekuaren berdina, orduan eremu handi baten gertatzen danak eraginleke populazio bakar baten, ez? Komunitate txiki baten. Orduan, ez dakit, daukie probabilidade asko gauzak gertatzeko eta beraiek hori sufritzeko, ez? Urtian bebai kume bat, hori da oso populazioa poliki azten da. Orduan edo zein alterazio edo molestatzen badotzau kumatze fase baten adibidez, hortik errekuperatzia urte pila batetan beharko dauie lasaitasuna eta hori berreskuratzeko denpora. Horratik gure alterazioak igual da momentu puntual bat, gauza txiki bat, baina beraiek gero hori berreskuratzeko denpora asko behar daue. Azkenean, xaguxarrendako ona baldin bada, danontzat be ona da. Hori izan daiteke, xaguxarrentzat ona baldin bada denontzako ona da, eta xaguxarren habitatak mantendu ditzazkegu, batetik gure onura propiorako ere ala iratu nahi baldin bada, baina bestetik gu bezain besteko eskubide eta bizitzeko baldintza beharko dituztelako. Hori da. Nahiera korkora, naturtzaindiako kidea, mila esker gurean izateagatik. Bale, ez da zer, placer bat, eta zuei eskerrik asko gurekin kontatziagatik. Hori da, eta egiten dugun, irteeratxo bat edo xaguxarrak ikustera edo xaguxarra zitza egitea bintzat. Hori da, nahi dozuenian.
Eta entzule, zuri ere eskerrik asko gaur ere gurean izateagatik, badakizu gaurko atala gainerako atal guztiekin batera, bizigaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzula. Xaguxarrak eta gu hementxe geratzen gara, datorren atalean gehiago. Ongi izan.